meses van a ser, yo creo que de una crucial importancia para la política vasca. Estamos asistiendo a un momento político en el que estimamos nosotros, y así lo venimos anunciando desde hace meses, se están afianzando, se están conformando polos políticos de carácter frentista muy importantes en la política vasca, polos además que el tiempo será testigo, tratarán de retroalimentarse en detrimento para perjudicar a los que conformamos o tratamos de conformar el cauce central de la política vasca, y ante ello Amaikabat lleva insistiendo desde hace mucho tiempo, desde su nacimiento, hace ya aproximadamente un año, en la necesidad de que el nacionalismo institucional e histórico que conformamos nosotros trate de poner en marcha estrategias que traten de romper ese frentismo que tanto daño hace a la sociedad vasca y que tratarán de imponer, insisto, desde un extremo y otro de la política vasca. Se trata, por lo tanto, de poner en marcha para los próximos meses estrategias para implementar, insisto, esas políticas integradoras, posibilistas, realistas en la política vasca, para tratar de que el cauce central de la política vasca se imponga ante estos extremos, insisto, que se van a retroalimentar de manera clara. Nire ustez bintzat, begibistan dago urrengo hilabeteetan, urrengo asteetan hasi, eta dagoeneko horretan gaude, hemen dialektika berri bat egongo dela abertzalegoan, eta abertzalegoak hartu beharko dituela erabakiak nondik nora joateko. Garbi dago, berriz diot, badagoela erabaki bat abertzalegoa osatzen duen ezker abertzalearen baitan, badago hartu dagoeneko erabaki bat frentismoaren bidetik joateko eta frentismoaren bidea jorratzeko. Eta horren aurrean, nik uste dut gu bezalako alderdi batek garbi erakutsi behar diola gizarteari, baina baita ere abertzalegoari, hori ez dela bidea nazioa eraikitzeko, hori ez dela bidea gizartea eraikitzeko. Frentismoa, estrategia frentistak ez dira onak, ez dirako errealistak gaur egungo euskal gizartea ezagutzen badugu behintzat pixka bat. Ez da ona euskal gizartearentzat, euskal gizartea anitza delako, euskal gizartean sentsibilitate asko daudelako, eta gaur egun euskal gizartean ez delako posible abertzaleen arteko indar metaketa bat aurrera eramatea gaur egungo euskal gizartea ezagututa. Baina borroka dialektiko hori egongo da, eta nik uste dut abertzaletasun historikoan eta erakundezaldean ere tentazioak egon badaudela estrategia frentista horiekin bat egiteko. Eta nik uste dut guk hortik ihes egin behar dugula. Eta gauza bat izan behar dugu garbi, oso garbi izan ere, urrengo hilabeteetan abertzaleen artean izango den eztabaida honetara. Eta da, ez dela abertzale epelagoa, ez dela abertzale txepelagoa, abertzale txikiagoa, ez dela hain abertzalea, hori dena gezurra dela estrategia frentistak bultzatzen ez dituena. Nik deno bakizue Euskal Herriaren independentzia dute helburu, baina hori horrela dudalako besteak beste uste dut Euskal nazioa eraikitzeko sistemarik onena ez dela frentismoa. Garbi dago, eta hau ere ukaezina da, Euskal politikagintzan eta estatuko politikagintzan azken hilabetetan gauza asko gertatu dela guk oso kontuan hartu beharko ditugunak. Eta besteak beste hor dago Katalunian gertatu dena, Kataluniako estatutuan. Horrek denak agerian uzten du, nik uste du, Katalunian gertatu denak. Eta agian baita ere lehen Eusko Legebiltzarraren Ibarretxe plana ditutako horrekin gertatu zenak, horrek denak agerian uzten du, neurri handi batean eredu bat, 1979an Erkidego Autonomoan eta Nafarroan beranduxeago abian jarri zen eredu hori agortua dagoela. Ez guk agortu dugulako, baizik eta
iruzur handia egon delako estatuan, estatuaren partetik, 1979an abian jarritako itun politiko horretan. Beraz, guk garbi izan behar dugu hori agortua dagoela eta ezin dugula itxaropen gehiago izan 1979an abian jarritako akordio horrekin. Horrek ez du esan nahi, guk ez dugunik valorazio ona egiten ordutik ona gertatutakoarekin, eta beste abertzale asko ez bezala gu harro gaude orduan ekindako bideari, eta uste dugu bere fruituak eman dituela, eta gu harro gaude orduan ekindako bideari. Guk uste dugu ziklo bat bukatua dagoela, baina estrategia frentistek eskaintzen diguten irtenbiderik gabeko bide horien aurrean guk abertzaletasun erakunde zale eta historikoa osatzen dugunok bide bat eskaini behar dugu. Eta hamaika batek eskaintzen duen bidea da itun berri bat Euskal Gizartearen baitan, babes zabala izango duena, eta itun berri bat Euskal Herriaren eta estatuaren artean. Itun horren gainera oinarrizko abea izan beharko da, itun horrenak izan beharko du Euskal Gizartearen erabakitzeko eskubidea, eta beraz